Bueno, ariketa, kasutan dago zatiketa bat. Zatiketa hauek, bakizu egiten direla, lehenengo zenbakitzailea bider bigarrenaren izendatzailea goian ipinita, 2x gehi bat bider 4x kenbi, eta gero izendatzailea bider bestearen zenbakitzailea. Oso importantea da, gogoratzea, da, hau honeaz dora doia gora, eta hauze honeaz doia bera. Bale? Ze alde bezitzen bauzu, etxatu hongo zan. Bale, epakatu. Orain, begiratu behar dugu, ea posible dan simplifikatzea. Horretarako, agertzen diren polinomio guztiak deskomposatu beharko ditugu. Bale? Orduan, 2x gehi bat ezin da deskomposatu. 4x kenbi, 4x kenbi bai. 4x kenbi, 2x gehi bat. Vale. 4x kenbi zer da? 2 bider 2x ken bat. Eta behian 2x ken bat bider x karratu. Eta 2x ken bat, 2x ken bateaz simplifikatzen dugu. Eta geratuko da 2x gehi bat bider bi zati x karratu. Alda idatzi 4x gehi bi zati x karratu, edo bi aurretik eta 2x gehi bat gero zati x karratu, nahi duzun modua. Principios, holanik amaituko neban. Eta amaitzeko f. Hemen sartzen jaten x karratu zati x ken bat zati parentesia bat ken basati x ken basati x ken bat. Bueno. Hemen daukagu parentesia barruan kenketa bat. Izendatzaile komuna egin behar dugu. Biak, izendatzaile biak deskomposatu daude, lehenengo mailakoa dira, ez dago biderkai komunik, berak bata da x eta bestia x ken bat. Beraz, izendatzaile komuna izango da bien biderkaketa. X karratu zati x ken bat, zati ken x bider x ken bat eta x bider x ken bat. Bueno, lehenengo zatikian x aukedu lehen eta ontxe x ken bat bine dugu bidertzen, beraz goikua bat hori bider x ken bat egin behar. Eta bigarrenean x ken bat egon da, orain x bider x ken bat, x agitu diogu, beraz goikua bider x. Orain kenketa hori egin behar dugu. Beraz, kopiatzen dugu bestea, x karratu zati x ken bat, zati. Eta kenketa egiterakoan geratzen da x bider x ken bat, eta da x ken bat ken x, oda x da desagertzen da. Bale? Eta orain, zatiketa hau egin behar dugu. X karratu bider x ken bat egin behar dugu goian, eta behian x ken bat bider minus bat. Hau da, minus hori, bakizu minusak flota itzen dauela. Beraz, behian agertuko esan minus x ken bat hori, hause, igotzen dago eta hemen aurrean edo goian ipintzen dugu, bale? Ametik kenduta. Eta horren geratzen da, minus x berridu, x ken bat, zati, x ken bat. Simplifikatuz, minus x berridu. Bale? Ulertu duzue minusarena, ez? Vale. Venga, de arte.